Ondo. Bueno, nanogune, Bai? zer da, zehazki hemen egiten duzuena? Bai, hemen egiten duguna da nanosientzian eta nanoteknologian ikertu, eta da nanoeskalan, dela eskala oso txikia, eta eskala hortan materialek daukate propietate desberdinak, eskala handian daukatenak, eta hori ikertzen dugu. Eta horretarako hemen hainbat instalazio izango dituzu, Bai, pila bat laborategi daukagu, eta pila bat ekipo ere, azterketa hauek egiteko, eta bain ikusiko ditugu. Ja, ba, guazen demozu. Bai. Bai, hemen jaitsiko gara. Eixo, hemen daude instalazioak, elektrizitateari eta dagozkenak. Oso positiboa, aurre ikuspen guztiak gainditu egin ditugu. Frente guztietan aurrera egin dugu. Hau da ikerketan, bertan. Ikerketa horren transferentzian ere bai. Eta sortu den proiektu berri bat bere osotasunean, ezta. Orduan, arlo guztietan aurrera egin dugu, pentsatu genuen, baino gehiago esango nukenik. 2009 urtean bertan martxan jarri genuen sala zuria, hori nanofabrikaziorako oso garrantzitsua. Hau da gure sala txuria, eta hemen daukagu makina batzuk jarrita. Sala txuriak atmosferan oso partikula gutxi dauka, orduan nanosientzia egiteko oso egokia da, ez dugu gure laginak eta zikintzen. Orduan laginak garbi mantentzen dugu barruan daudenean, eta hori egokia da analizatu alizateko laginak. Eta zeren laginak? Egiten dira geruza finak, o egitura nanoeskalako egitura desberdinak. Hori egiten da hor dagoen ibin litografi deritzen makinakin. Eta gero aztertu egiten dira, hor daude mikroskopioak, daude baita ere hortik beste neurketak batzuk egiteko makina batzuk, eta hor Orduan hemen itzen duzu, materialen ezaugarriak nolakoa dian jakin, ezta? Bai, egin, eta gero ezaugarri batzuk, hemen jakin dezakegu atera gabe laginak kanpora nolakoa dire. Bai, giztapean, eta hemen ere daude eremu magnetikoak. Hau da X-izpie makina bat, difrakzio makina bat, eta honekin egiten duguna da estruktura kristalinoa laginena aztertzen dugu. Hemen makina gehiago ere ikusten ditut, horat? Hemen daude makina besteak, hauek dira propietate magnetikoak aztertzeko makinak, hauek. Honek temperatura ambientetik gorako temperaturatan neurtzen ditu propietate magnetikoak, eta hori 5 kelvineraino jaitsi daiteke. Han ikusten da egitura, barruti nolakoa dien? Bai, hemen propietate magnetikoak, eta eror daude makinetan gehien bat propietate elektrikoa neurtzeko erabiltzen dira. Eroalea dian, Eroalea espiaz, dian, eta tamaino bai. arte. Pentsatzen dut hemen ekipazioa edo makinak eta aldatu espango dira, ez da, menzian behin. Aldatuz ez, gehien bat berriak etortzen dira. Hasieran laborategiak pare bat makinekin hasten dira, eta ero bukatzen dugu lekua egiten makina berriei, ala nola. Baina, aldatu ez, makinak oso berriak dira oraindik. Poliki Bai, gehitzen juten da, bai. 2 urtera inauguratu genuen mikroskopia elektronikorako laborategia, hori ere garrantzitsua, eta gero horrek ere lagundu izan digu beste emaitza batzuk lortzen. Horrek maila atomikoko bereizmena dauka, horrekin atomoak banan ikusteko aukera dugu. Eta gero handik beste 2 urtera, 2013an, aurreko urtean, beste mikroskopia mota bati dagokion laborategia inauguratu genuen, tunel mikroskopia. Horrekin ere atomoak banan ikus daitezke, baina beste teknika baten bitartez. Atxaldeon, beratu, hau da Edu, eta hau da Mikel, eta hau da Beñat. Ondo. Hemen Mikel zer egiten duzu? Hemen dakau makina bat oso kondizio espezial batzutara iristea dakaula, temperatura oso bajutara, igual 4 Kelvin, -230 gradu zentigraduta. Eta hutsa dakau, ez dakau, bazio bat dakau. Eta horren duguna hor molekulak
atomikoki aztertu, izango genuke. Gene bezu, makinak erakutziko dizkizugu. Bale, hemen ikustezun katxarreria dudana da, milimetro bateko mikroskopio bat manejatzeko berdeuna. Hemen ditugu bi kanpai, ez? Hau izango liteke bat, eta hau izango litzateke beste bat, beste pieza handi honekin. Orduan, guk hemendikan sartzen ditugu laginak, bai? Eta behin bi kanpai hauen presioak berdina direnean, oso presio bajutara iriste ganean, gure lagina pasako dugu honea, eta honekin lortzen duguna da temperatura oso bajuetara iristea. Nitrogeno likidozko enbase bat bezala litzateke hau, eta egite diguna da gure lagina 4 kelvinetara eraman, eta horrekin dazkau benetan gure molekulak kongelatu eta ondo aztertzea. Banan aztertzea behien propietateak. Azkenean zuk molekula konjunto bat desunean edo molekula individualak behien propietateak asko aldatzen dira. Eta horrek usten diguna da futuro batean erabiltzitzak egun material berriak aztertzea. Hau, utzikot hemen traba handirik itzen ez da. Bueno, hemen laginak egiten dituzu, ez da, holat? Hemen egiten duguna da geruza finak, nanoeskalan geruza, normalean siliziozko obleetan, sartuko dugu bat. Zer egiten, erako zera gartu, obleak? Obleak hartu, sartuko genuke hau barrura, eta honen gainean gero depositatuko genuke gure geruza finak. Sartzen duzu hemen? Bai, hau da daukagu bi kamara, orduan hau da kamara sartzeko laginak eta non depositatzen dugu hemen. Orduan hau beti daukagu gutzean eta hau erabiltzen dugu laginak sartzeko. Orduan laginak sartuko dugu. Bueltatzeko? Hemengo presiora bueltatzeko? Bueno, hemen ikusten da nola alde baten dagoen depositatuta gure geruza fin hori, eta bestean siliziaren kolorea ikusten du, kolore aldaketa horrek, ikusten du non depositatu du. Zoran? Burua, jentia, da zenba jente gutxi gara beran, nanogunen gaur egun? 80 bat ikertzaile eta guztira gero egun bat hartzen, administratzaileekin apuntatuz eta guztira egun. Kanpoko jente asko? Kanpoko jende asko, bai, azerretan asko, oso aberatsa da hori, kulturalki, eta ingelesa hizkuntza ofiziala. Eskerrik asko, Olatz, bizitagatik. Hemen geratzeza, eta ni bana. Bueno,